recuerdo Kumpel chiqui y envueltan. El cartzen dira pertsonak, ahaztutzeko une txarrak ta, goguan hartzeko onak. Ehun urtiak bete dituzu, ta hoiek ez dira lehenengo gauza hartu itzazu. Miguel gure zorionak, Miguel gure zorionak. Txona eta pelotaria, haundila bezain noble, itzazu beti oraingo itza eta umorea. Irekiera txiki honetan zu gurekin egotea, gu biuretzat dira biak batera poza eta orea, poza eta orea. Gaur egun Kupel gutxi baino lehen, aieten egun inguru, gure auzoa geroztik ere ederki aldatu zaigu. Baina gaurkoan Kupela eta zu ere hemen zaitugu, garai bateko aietearen gaur eguneko testigu. Gaur eguneko testigu. Zure izeneko frontoia ere ez dago oso aparte, ikus dezazun gure auzoak noraino zaituen maiten. Urrengo baten elkar gaitezen, eta hala baldin baiten, zuri eskerrak guztion partez, ta denoi urrengo arte, ta denoi.